Ingo duguna da, albergina San Jakoboak eta berro eta erremolatzen sala da. Ez dauka misterio handerik. Hartuko duguna, albergineak moztuko ditu eta ba, San Jakoboak egiten da moduan, gero, betegarria gazta beharren bakarrik, botako dugu, urdai azpiko gozia bezartuko dugu, arrautzat, irinetik, arrautzatik, hogi birrindutik pasa, frijitu, eta ero lagungarri moduan, ba, berroak, normalian ez dauka gula horremeste ohitura, eta ba, ondo dagoen, letxuga aldatzeko, ze gaina hola saborea niko pikante puntu bat dauka, orduan gero kontra, holan pixkate kontra iteko, erremolatxa sartuko dugu, oso goxua dela, bai. Eta bolan, zerbait kurruzkaria sartzeko, ba, arbendol batzuk tostatuta. Lau, zai, merkiak, etxian iteko, eta gaina, bueno, ba, gure semea labek, semea laba dauzkegunek, badaraki du barazkia sartzea zezaia den da, zer dago jateko gaur, San Jakoboak, fiesta! Hor, albergin ia sartzen dut, da, listo.